Arratsaldeon guzti guztioi, zer modu zarete? Osteguna da gaur, bagoaz astea askatzen. Ostirala hain gertu izan da, ni ere pixka bat askeago sentitzen, ez? Dantzatzeko gogoa ere sartzen zait, aske dantzatzekoa, ola edo horrelako zerbait. Eta gaur hori ikasiko dugu, aske dantza egiten dantzariak etorriko dira, eta jasan izan dituzten kritikak ere aipatuko ditugu, eta horrez gain, zuzenean egingo digute dantza. Eta dantzatik musikara pasatuko gara, Gatibu taldekoak izango direlako hemen martxoaren 18an makro kontzertu bat egingo dute Miribilan, eta adi, sarrerak ekarri dituzte zuen artean banatzeko. Gero jakingo duzuen nola egin behar den. Biba Ale Sardui eta Gaizka Salazar. Biba Gatibu! Hemen txe, sarrera eta guztiatoz, eh? Beraz ezin duzue, kaldu hori bai, dantzatzen eta kantuan hasi horretik, bertsoa botako dugu. Gatiburen piperra, gatiburen gatza, gerriak mugitzera ez algara matza, igo dezibelio guztiak gorantza, itxi begiak eta libre egin dantza. Egingo dugu, denok elkarrekin orain hasi eta eguraldira arte, bibago eta bibazuek! Vitamina dantzan aske, dantza egiteak aske egiten gaitu, aske sentiarazten gaitu, baina gertaliteke besten begiradek oinak berriz lurrera lotzea. Gaur horixe izango dugu aztergai, eta aske izaten erakusten digun gure bidelaguna dantzan ez dakit. Aske izaten bai, Biba Maitane Ormazabal. Kaixo Maitane, kaixo, kaixo Maialen. Maitane, zuk erabiltzen duzu dantza aske sentitzeko? Bai, bi hitzoiek oso bat datoz, eta terapeutiko oso terapeutikoa ere bada dantza egitea askeago izateko. Eta gaur ere Maialen, beste hiru galdera eta baieztapen bat ekarri dugu. Lehengo galdera, tabu kulturalak eta moralak alditugu dantzatzerakoan. Nik uste dut dexente badauzkagula oraindik, ez? Bai. Lotxak, barnean, mugak, zuzentasunak dantzarako askatasuna mugatu digu. Zuzentasuna, hau ondo dago, hau gezki dago, ez? Bueno, badantzarako ere baditugu oraintikan gure estereotipoak, gure bai. Gorputza gehiago mugitzen dugu eta gutxiago kontrolatu? Bueno, ari gara, gaur ikusiko dugu, hortan ari garela, eh? Ni sarreran saiatu naiz, baina oraindik ez. Bueno, baina saiatzea ez da gutxi, eh, Maialen? Bai. Eta begirada aldaketaren beharra. Zenbat aldiz iruditu zaigu dantza mota batzuk provokazioak zirela, edo provokatzeko eginda zeudela. Provokaziotik ahalduntzera joan behar dugu. Begirada aldaketa handi bat behar dugu, bai barnetik kanpora, ze orain arte provokazio bezala ikusi ditugunak kontrakoak dira, gure boterea eta gure osasun hori gehiago kanpora ateratzeko. Eta esan nahi nun gaur, nire kontsultante batek, bueno, malagenak dira eta badaukate beraien txispa eta batek esaten zian, Maitane, zer gertatzen da gizarte honetan hezkuntza daukaguna esaten diguna gure zuzentasuna ondo egoten jakite hori garrantzi gehiago eman zaiola gure autoestimari zaintzea baino. Así que, bueno, gaurkoa zen autoestima dantza zaintzea. Oso mi Maitane, berala izango da zurekin. Mila esker. Berala, eta ezagutu ezagun ba gure gaurko lehendabiziko dantzaria. Ane, besteak beste, Kainakai taldean aritzen da, koreografo gisa, eta Dupla eta Isakararekin ere aritu da dantzan. Eta kritika asko jasan behar izan ditu bere dantza mugimenduagatik, lizunkeria ordea, ez dago dantzan begiradan baizik. Gurekin da, Ane Perez. Kaixo, Ane. Kaixo. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ane, ongi esan dugu, dantzari eta koreografo gisa zabiltza gaur egun, ezta? Bai. Bai? Artista handiekin zabiltza gainera, Kainakai, Dupla aipatu dugu, Isakara ere bai.
Bai, bai, oso gustora. Egia da ni ona Madrien ikasi dotela eta COVID-agaitik ona vuelta behar izan nintzela eta holako harrera ukitzea eta ikustea zeran Euskal Herrian be bai apostu egiten daben dantza, ez? Euren showetan inkorporatzeagaitik, ba, supozik. Zu noiz hasi zinen dantzan? Ba, zin nintzen 13-14 urtekin ta hori nahiko berandu da ja dantza mundurako, eh? Justo atzo lagun batekin berbetan laguntzak eskatzeko ez, eta bekak eskatzeko gehiengoz dira 17-18 urtera arte. Pentsa? Bai, ze dantza munduko ba, bizitza ez da oso laburra. Nik uste gero eta luzago dala, baina bai. Eta zergatik hasi zinen 13 urte ingururekin, zergatik hain berandu? Ba, ikusi nabaan telebistan Fama Bailar deitzen dan programa, eta lagun batek esan zuten, dau hemen dantza akademia bat, gure oso apuntau, eta ni apuntatzen az, danetara, zike hor aurrera egin nion. Orain zuk ere ematen dituzu dantza eskolak? Bai, bai, emoten dut B-MOV deitzen da dantza eskola baten, Basaurin, Zornotzan, Elorrion, eta gero ba, workshop edo masterclassak, bai, bai, Donostin edo Gasteizen, eta balako herri-zerri. Eta Gaztea Irratian ere kolaboratzen duzu? Bai. Zer da egiten duzuna? Ba, hor ja egiten dute sare sozialen inguruan, ze bai, ba, oindekogu sare sozialetan erramienta oso potente bat, ez, TikTok adibidez, eta horra zinintzen, ba, nire lana erakusteko, eta ba, hor, sare sozialetan, ba, ez, ba, erakusteko beti egiten dudaz bideo pilo bat, eta ba, hor, igotzeko. Eta, ba, zinintzen jarraitzaileak lortzen, eta hola nire komunidade txikitzoa lortzen, eta ba, horren inguruan apur bat. Bai, zezuk egunero edo ia egunero igotzen dituzu edukia sare sozialetara, ez da? Bai, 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 bai. Egia da, jendeak galdetzen dozte, baina ez aspertzen hainbeste bideo grabatzera, eta ezke die bideo oso laburrak, 15 segundukoak, eta nire egun guztia dantzan, orduan dantzen hau inbitarten, bak grabatzen dut, eta gero ja igotzen dut, eta jazta. Kontua da, sare sozialetatik kritikak ere jasotzen direla, zuri gertatu zaizu. Zer motatako kritikak esate baterako? Ba, gehien bat izaten die gorputzan inguruan edo fizikoan inguruan, eta gehiengoak izaten die konnotazio sexual batekin, ez? Eta nik ez dut ulertzen zer gaitik, ze azkenen zuk egiten duzu dantza libre, zuri gustatzen jatzulako, ez inori gustatzeko, eta izaten die, ba hori, ez? Ba, zelako ipurdia, edo, ai hori arropa ez eta gustatzen, edo igual egiten duzu lealdaketa bat, eta, ah, lehen zauen hobeto, eta olako komentarioak. Zuk bakarrik ez, zure ikasleek ere jaso izan dituzte, ez da, horrelako kritikak? Bai, bai, bai. Gainera die ikasleak, nera bezaroan dauzenak, ondino 14-15 urteko neskak, eta etortzen, bai, igual klasean grabatzen dugu bideo bat dantzan, igotzen dabe, eta, hane, ba, ez dakizu zer, atzo, ez dakit. Ekiz pertsonak idatzi oste hau eta hau. Eta ni jo, ezi, beti esaten dut ez, ba, zuk lortu nahi badozuna, ez bada hori, ez dakizagaitik bestean begiradan hori ikusten da bien. Orduan bai, nire ikasleek, bai, jasarpen hau jasotzen da bien. Eta horregatik, zuke erabakizu askazo proiektua martxan jartzea, zer da? Ba, da, proiektua, gainera, pila denbora egon nintzen bueltak emoten, ze azkenean nik beti egin dut, arazo hau existitzen ez dan bezala, ez? Ba, alde batera egin, eta ez da existitzen, da ja ez dutzu minik egiten. Baina egia da, sare sozialak erabiltzen hasi nintzen momentutik, hasi nintzela olako komentarioak jasotzen, eta nik uste eta arriskua dauela, ez hainbeste, ba, honen hater hain direktoetan, ez? Batzutan ez atotzu, ojala te mueraz, olakoak, ez? Da hor, ba, ikusten da argi. Baina beste batzutan, igual esaten dutzu, ez dakit, 10 bat emoten dotzu zure gorputzari, zure aurpegiari, zure dantzari. Holan, como, ez, ba, azpitik doazen komentarioak eta esan hauen jo. Ikasleekin bebai berba egin da, eurebi bebai pasatzen jakiela, beste lagun batzuekin eta esan hauen, hau salatu behar da eta erabilidot, ba, nire artea, dantza dana, ba, hau salatzeko erabat. Ba, ikus ezagun, ziberaskazo, Instagramera igo berri duzun bideo salatzaile horren zatitxo bat.
Bueno, Ane, hortxe ikusten dugu indarra hundi, zatitxo bat dago, baina indarra hundi ere ikusten duzu, eta bi helbururekin egin duzu bideoa, kritikak salatzeko, eta iraintzaileei zerbait esateko, mezu bat zabaltzeko. Zer esan nahi diez? Bai, bai. Azkenean ez, guk beti erakusten dauzku ez, gogor egon behar garela, eta hankak lurrean, dakigu nor garen, zer guregun, baina askotan, sentitzen dugu besteek esaten dozkuna, bebai, afektatzen dozkula ez, eta subkonsienten geratzen dala, nahiz eta azuk nahi ez izan, eta bapur bat, konsiente izateko, ezin dala holan jarraitu, eta hemen bideoan, ikusitako batzuek esan dozti ez dala oso ondo ulertu, baina hautzakin eitearen metafora da eurek bidalitako, esan behar nagoen, mierda, ez dakiz esan aldan, baina botatako jakadana guztia, gainera, hori gero eta handiagoa iten dala, ez hasieran kamerinotik urtetzerakoan hanketan bakarrik dekot, baina gero ja esplosio bat gertatzen da, eta hor, jan egiten dutzu horrek. Zuretzat, oholtza ahalduntzeko toki bat da? Bai, guztiz, guztiz. Beti esaten doztia, emoten duzu kriston segurtasuna dekozula ez, eta ez dekozula lotzarik, baina egia da transformatzen nazela ez, edo pertsonaia bat nik dekotela, holan diba moduan edo gogorra nazela, eta bueno, guztiz pertsona eta pertsonaia bere izten dodaz, oholtza gainean eta atzean nahuenean, bai, bai. Eta oholtza indartxu zapaltzen laguntzen dizu esate baterako hilz edo takoi dantzak? Bai, hori gehien. Bai? Hori da gehien gustatzen zaizuna? Bai, nik uste bai, ez, bueno, asko gustatzen jatabe bai kontemporaneoa edo beste estilo batzuk, baina egia da, deskubritu nabanean estilo hau, hilz estiloa, dala takoiotari igotzea, ez, 12 cm takoiak diela gainera, osea, igotzen zara honarte, eta emoten dutzu horrek indarrazko, bai, bai. Ba, hori ere ikusi egingo dugu, ikusiko dugu takoi dantza nola egiten duzun, ongi iruditzen baldin bazaizu. Begira, hemen txe, Ane Perez. I think about you all of the time. Like the way you work it, no diggity. Gotta back it up, back it up. Like the way you work it, no diggity. Gotta back it up, back it up. Like the way you work it, no diggity. Gotta back it up. Zorionak benetik, eta ben, oso zaila delako eta oso ederra delako egiten duzuna. Eta sarreran esan dugu bezala, lizunkeria begiratzen duenaren begietan dago, ez da, ez dantzan bertan. Bai, nik hori usteot, gainera takoiekin ez, dantza egiteanak beti ikusten da igual ez, apur bat, sexia edo sensuala, eta nik beti esaten dut, hori da lortu nahi badozuna ez, hori transmititu nahi badozu zure arteakin ez, azkenean emozioekin jolazten gabiz, eta izen alda, transmititzea tristura, edo transmititzea emozioa, eta transmititzea bai, sensualitatea. Orduan, hori da lortu nahi badozuna, iruditzen jata oso ondo. Gero, beste gauza bat da, inungo helburu hori erabili gabe, hori lortza ez, niri askotan pasabila, eta bai, ume edo ikasle oraindik txikiagoekin, 12 urtekin edo 8, 10 urtekin, eta gurasoren batek, ezke topan joan behar dira, eta nik zer deko txarra topan joatea, ez da, ja, baina ezke gero, bueno, a ber, hori da, zuk uste dozulako, zer txarra dauela, zilborra erakustean, ez dakit. Ba, Ane, iritsi dazu dantzan ikusteko momentua, hartu zazu zure lekoa, agurtu egin barzaitugu gero, baina agurtu horretik dantzan ikusi nahi zaitugu. Ikasko. Hartu zazu lekoa, eskerrik asko benetan, eta oraintxe, ikusiko dugu platoan, oso okerrez baldin manago, ziberaskazo bideo horretako zatitxo bat ikusiko dugu, orain prestatzen ari da, eta bien bitartean datu batzuk emango ditugu, hain zuzen ere horri buruz hitz egiten aritu garelako. Sare sozialetan emakumezkoen 80%ek jazarpenen bat jasaten du, hori lehendabiziko datua, eta bigarrena jazartzaileen mezuen 56%ek sexuarekin eta beldurraraztearekin dute zerikusia. Horri buruz hitz egiten aritu gara, eta oso garrantzitsua iruditu zaigu datu hauek ere ematea. Eta orain bai, pres gaudenez, zuekin Ane Perez.
Wow, ederra benetan! Mila-mila esker, Ane Perez, mila-mila esker bisitagatik, zure dantzagatik, eta agurtu egin bartzaitugu segizazu dantzan aske egiten. Eskerrik asko benetan, mila esker. Eta agurtu ezagun orain gure gaurko bigarren dantzaria. Jaionek tuerkina dantzatzen du anerk dantza taldean. Dantza seksualizatua baino ahalduntzeko eta konpromiso sozialerako dantza dela dio berak. Gurekin da Jaione Arnal. Kaixo, Jaione. Iepa, txaldeon. Jaione, zurekin lehenik eta behin tuerkina zer den ongi ezagutuko dugu. Tuerkina dantzatzen duzu, nondu jatorria dantza honek? Ba, Afrikatik dator, esatu dute bones kulturatik, eta jendeak uste du perreatzea dela, baina hori ez da, hau kultura bat da, eta Afrikatik tortzen da. Nola zabaldu zen mundura, orduan? Esklabizazioarekin batera zabaldu zen beste herrialde batzutara, Brasil, Jamaika, Estatu Batuetara, eta gauz berriena, Nueva Orleansetik heldu da bones kulturatik. Eta horra hasi zen pixkot dena mugitzen. Eta arrazabeltzeko jendeak eta LGTBIQ plus kolektibokoek borroka tresnatzat ere erabiltzen dute edo erabilizan dute, ezta? Bai, azkenean aniztasuna lantzeko eta leku seguru bat bezala non egin hau dena eta hortik pixko bat. Jaione, tuerkina oso seksualizatuta dago, gaizki ulertzen dugu? Nik uste dut gerago dela begiratzen duenak, ez norberak egiten duenak baino. Nik ez dut sentitzen ni seksualizatzen dutela. Azkenean da, norek begiratzen dizun pentsamendu horrekin. Zuk diozu, eta sarreran esan dugu, tuerkina konpromiso soziala dela. Bai. Zertan datza, konpromiso hori? Azkenean, norberan konpromisoa da, azkenean, ez? Segurtasun espazio bat, eta aniztasuna azkenean oso importantea da. Zuretzat beraz, gakoa da tuerkinari kutsu seksualizaturik ez ematea. Hoixen, hoixen ta bera. Zuk anerk taldean parte hartzen duzu, taldean parte hartzen duzu. Nola sartu zinen dantza talde honetan? Ba, duela bi urte, enteratu nintzen Iruñan bazaudela tuerk klaseak, nire arizkunenekin, eta erran nun, ba, probatu egin behar dut. Eta joan nintzen, gustatu zitzaiten pila bat. Azkenean, leku oso seguruan sentitu nintzen, eta familia bat bezala, eta niretako arras sendagilea da dantza hau egitea. Azkenean, empoderamiento edo ematen dizu. Zergatik? Ez dakit, nik uste dut hainbeste kritikatzen dela, ez, beti zure gorputza erakustean edo, eta zertaz ez erakutsi zure gorputza, zu seguru bali mazadez zugan. Gaur egun zenbat gaztetxok ikasiko dute tuerkina Euskal Herrian? Ba, Euskal Herrian nik uste dut ni dakitenez 60 bat, eta seguro gero beretxean hainbestain bertze. Otsailean Madrilen izan zineten, Espainiako tuerkin txapelketa jokatu zen, Euskal Herriko ordezkariak izan zineten, eta irabazi egin zenuten. Irabazi eginen. Zorionak. Esker mile. Ba, ikusi egingo zaituztegu. Bai. Horrela ibili zineten Madrilgo irudia ditugulako, hortxe irudietan anerk taldea. Horrela ikusi da behintzat, irutzen zaigu abilidadea behar dela. Zaila da? Ez da zaila. Ez, edo zeinek egiten aldu hau. Edo zeinek egin dezake hau? Bai. Bai? Bai. Bueno, txapelketan, kamiseta deigarri batzuk ere erabilizen ituzten. Bai. Zer zuten kamiseta horiek? Azkenean, bizitzan zehar, patzen diguten etiketak, ez? Nahi. Pixko bat, nahi genuen erakutsi eta nola kendu etiketa horiek eta seguru sentitu talde bezala edo soziedadeakin ongi sentitu. Zuri gertatu izan zaizu? Zuri irainak botatzea? Bai, hori dena egia zen. Hori dena egia zen. Denena. Zure kamisetan esate baterako zer jartzen zuen? Esaten ziaten Marimatxo,
beti pues, mutilekin eta ibiltzen nintzen, pues, pixke zakarrago izategatik edo hola, gero beti pues, zorra, ez dakit zertaz, azkenean nik ez nintzen hola sentitzen, baino etiketa jartzen digute. Hori guztia tuerkina egiteagatik? Ez. Hau gaztetan, pues, 12 urtekin, 13 urtekin edo gertatu zen, eta ordutik, pues... Ja, akumulazio bat da, ezta? Ordua pilatzen eta pilatzen. Bai. Joango zarete nazioarteko txapelketara ere? Bai. Bai? Bueno, han pentsatzen dugu mundu osoko edo munduko onenak izango direla, edo? Bai, mundu osoko, osea, jende pila bat etortzen da, eta hor, anerkeko taldeakin jokatuko dugu, eta ea zer gertatzen den. Eta abuztuan, bigarren urtez, anerk tuerkin kanpalekua antolatu duzu, eh? Norentzat da? Areson egingo dugu, abuztuak lautik ez balemanago oker, asteburu hori, eta bigarren urtea da, nila joan den urtean egon nintzen, eta egia esateko oso esperientzia polita eta bueno, zora garria. Jaione, zuk ere egingo diguzu tuerkin pixka bat? Bai, ah, pixka bat, duzazu zure lekua, gainera bitartean, zu prestatzen zaren bitartean gu hemen gauzak esaten arituko gara. Izan ere, ez dator bakarrik, esan bezala, anerk tuerk dantza taldean, aritzen dira Jaione eta bere lagunak, eta ez dator bakarrik, gurekin delako, Nerea Arizkuren aipatu digun bezala, taldearen sortzaileetako bat, mila esker benetan etortzeagatik, eta orain bai, orain gutxi gora bera ja prestatzen ari garen ez, bagoaz, hortxe ari gara galtzak kentzen eta zapata kentzen, eta hemen txe, lehenengo aldiz, bibazueken, tuerkina guri izugarri gustatu zaigu ensaiatu dutenen eta espero dugu zuei ere gustatzea. Orain bai pres gaudenez zuekin anerk tuerk dantza taldea. Se enamora de dos patas y desde que se la dé de una vez pásalo pa' acá porque tú eres de los que en los coros nunca pone nada y desde que te pasan el tabaco le da con maldad me fumo una vaina que me tiene ja, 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 ja. Tengo una nota arriba que me tiene la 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 un amigo mío se metió un de barata aquí ja, que lo tiene ca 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 ¡Aupa, Neskak! ¡Aupa! Zora garri ikusi duzue lehen da biziko aldiz hemen biba zueken tuerkina izan dugula anerk dantza taldeari esker, eta benetan eskerrik asko bisita egiteagatik, esan bezala, gurekin izan ditugu anerk tuerk dantza taldekoak, batetik Nerea Arizkuren, eta bestetik Jaione Arnal. Eta orain berriz ere prestatzen direnean, bueltan datoz, eta ikusiko duzue, nolako kontua dituzten guri kontatzeko, berela Maitan ere gana ere bidali behar dugu. Gainera, Jaione, zer modu zaude? Ongi, pixkan dekatu da, bai? ongi. Arnasa hartzea kostatzen da ondoren? Bai, kostatzen da. Ura hartu nahi baldin moduzu lasen, bai? Esker mile. Bai? Eta erresia dirudi, baina ez da, erresia zehor akrobaziak ere egiten dituzu, eh? Bai, asko. Neri da gehien gustatzen zaitena. Bai? Bai? Hori da gehien gustatzen zaizuna. Bai. Bai? Bata bestearen gainean, lurrean? Lurrean, bakarrik, parejaka, irukoteka, laukateka. Ba, Jaione, ura edan duzunez eta arnaz pixka bat hartu duzunez, oso okerrez baldimanago Maitan zure zai duzu. Bai. Beraz, berak ere galdera gaiago ingo izkizu. Bale, venga, esker mile. Esker. Jaione, bueno... Hemen, una, indezuten maravilla horrekin, una, Beneta, maravilla, osea, me encanta, betunik, ojala, hau, 16 urte nitunean, eskubide ikusiko balima gendun gure buruetan hau egin genezakela. Horai ere egiten alduzu, ez? Bai, egiten dut, saiatzen naiz, bakarrik hola hain ondo ez, Bueno, baina hori ikasten da, bai, urte dara mat. Askatasun hori ez, begietan, zuk esan bezu ez, begietan askotan, begiradarrek min egiten du ez? Bai. Ze sentitzen da begirada horrekin? A ber, ni naiz pertsona bat nahiko segurua eta egi arteko kanpotik esaten dutena igual zait. Ez diot importantzia ematen.
Orduan, pues bueno, ni da nere burua, nere dantza, eta... Bai, eta egiten zu horrez, horrekin nahi dezu. Bai, nahi bai, dezu, bai egia esan, pues, sare sozialetan noizbait jarri dut bideo bat edo, eta bai, ze ipurdia, ez dakiz zer, olako komentarioak bai iritsi zaizkit, bai. Baina bueno. Bai. Hemen, zuk ez, zuk seguridade hori badaukazu jende asko ez, guk gure bai. Garaian ez genduen izan ez, baina bai genaukan, harinarina dantzatzeko, eta zergatik harinarina bai, eta tuerkina ez, ze beldurrak ditugu, edo izan ditugu. Baina ez da beldurrik izan bat, ni tuerkinakin harinarin bat dantzatzen dut. Bai. Ez da, oza, edozein musikakin dantzatzen alda, edozein gauza, eta zu, da, azkenean zu zara seguru sentitzen du behar duzuna dantzan. Bai, seguri esan digute beti txuria edo beltza, ez? Ari bai, jarin edo bai. Tuerkin, ez? Eta ez dena grisa da, karo, grisa, txuria da beltza, asia. Eta hori da, eta zer sentitzen duzu, ez? Baina ikusi degunen, ez? Ipurdiak iztarrak mogitzean, zer sentitzen duzu? Lasaitasun horrekin mogitzean. Pues neri ematen hau kristuen empoderamientoa. Vale. Bai, emakume bezala, bira, hor nago ni, nahi hemen, dutena egiten. Zapaldu egiten. Eta edo. Hoi da, fuerte zapatzen. Baina, normalen fuerte zapaltze hori ez da oso ondo ikusia izan, ez? Eta ez. Hemen nago. Hoi da. Hemen nago. Eta zer adierazi nahi duzu? Zasaten dugu gorputzak adierazten dula, ez? Kanporak ateratzen dula, zer adierazi nahi duzu? Ipurdia horrela mogitzean, adibidez. Nik adierazi ez dut nahi jauz adierazi. Ni bakarrik senditu nahi dut ongin erekin eta egiten dut gustatzen zaitena. Barne adierazpen hori. Claro, hori ez duzu zertan bestendako egin beharrik. Eta nik uste dut, bueno, askotan igual esan barko duzu zergatik tuerkina bai, ez da perreoa, ba, ez, nasketa guzti hori. Nazkatuta zaude edo askotan ez nekagarria egiten zaizu hain beste bai. Justifikazio. Azkenean, hau dena da desinformazio faltagatik, jendeak ez daki Afrikatik heldu dela. Nik ez nekik. Laurogeita hamarren hamarkadan hasi zela. Eta jendeak hasten dela ikpiskot historia jakiten, hasten da diferente ikusten tuerkina. Bai, gure kultura oso serioa izan da beti bai, ez, bai. Gorputzaren espresio horretan. Azkenean beste kultura bada eta beste kultura bat gure kulturan sartzea beti kostatu behar da. Bai. Eta hemen adibidez gaur platoan horrela dantza egiteak zer sorrarazten dizu? Ai, niri gustatzen zait pilo bat, bai, bai, ni arrasongi sentitzen naiz. Eta zer esango zenioke emakume asko, edo gizonezko asko ere etxean, horrela dantzatu nahi dutenak eta askotan kosta egiten zaiena muga hoiengatik zer esan nahi diezu? Ba, apuntatzeko klasetara, familia bat garela, ez dago kritikarik, kristin maitasuna denak denekin, eta egia esateko, esken niri eman dit asko, sendagaia da. Sendagaia. Bai. Bai, sendagaia. Vitamina da, ez? Bai, bai, total, total. Vitamina. Norberantzako eta besteentzako ere? Eta besteentzako, azkenean, ez, denak desberdinak gara, bai. Eta... Bai, bai. Betxu, ze ona, hau ikusta berdan eri ikaragarri gustatu zait, eta hau ere tabuak, mitoak, mugak puskatzea, eta hori beti etortzen da oso ondo vitamina bezala guretzat, hasi. Bai, aber guikinaka, guikinaka, bai, geten gara. Bai, bai, tanta zanta, ez? Bai, poliki, poliki. Tanta zanta, mugimenduz mugimendu. Hoi da. Eskerrik asko jaion eta buelta zaitezke. Vale, venga, eskermile. Eta jarraitu hortan. Bai, bai, bai. Zatoz jaione. Zatoz, mil esker benetan maitane, berriz ere zurekin izango gara berehala, eta jaione, beste lagun bat agurtuko dugu orain, beste bai. Dantzari bat. Oiane, euskal dantzako eta mugimendu askeko irakaslea da, ez hori bakarrik, dantza mugimenduen terapeuta ere bada. Dantzaren bidez, terapia nola egin daiteken azalduko digu gurekin da, Oiane Vicente. Gaito, Oiane. Apa, arratsaldeon. Arratsaldeon. Oiane, aurreratu dugun moduan, dantza mugimenduen terapeuta zara. Azalduko dugu zer den hori? Ba, dantza mugimendu terapia da terapia kreatibo bat. Erabiltzen duna dantza eta mugimendua baliabide gisa. Nolabait, musika terapia bezalakoa da? Hori da, musikaren ordez, ba, musika ere erabiltzen dugu batzutan. Baina bai, hori da. Anek eta Jaionek adierazi digute, beraien dantzatzeko moduagatik, askoten irainak eta kritikak jaso dituztela. Zuri ere gertatu zaizu? Kanpokoak baino igual izan dira nire buruarekiko izan ditudan kritikak. Eta igual emakume izateagatik bai sentitu naiz, eta bai izan naiz konparatua beste gizonekin igual. Eta inoiz gertatu izan zaizu, oholtzara igo eta dantzan ari zarela ez gozatzea, ez lortzea? Bai, nire buru hasten zalako hor autokritika hori, paie hori pizten da, eta hasten da esaten, zertan aizean, hola zaude jantzita, edo zer txorakeri, hasten da hor burua bueltaka, eta ez dizugusten gozatzen edo. Uste duzu emakume dantzarien gorputzei nola baite begirada sexuala jartzen zaiela?
Bai, izan daiteke. Zuri gertatu zaizu, Jaione, oholtzara igota ez gozatzea, besteen begiradaren beldurragatik, esango dugu? Ez, ez. Ez. Oiane, nola definituko zenuke zuk zure dantza askea? Ba, momentukoa. Momentun sentitzen deten hori adierazten duena. Hori izango litzake inungo epailerik gabe, kanpoko ez barneko. Momentu hori izango zen dantza askeiteko. Bai. Atzo emakumeen eguna izan zen, nazioarteko eguna, aldarrikapen asko egiten dira. Izan daiteke hori aldarrikapen bat? Aske dantza egiteko eskubidea izatea? Bai. Ze nire ustez aske dantzatzeak zerikusia dauka gure gorputzekin daukagun harremanarekin. Eta badirudi emakumeok beti gaudela burrukan, ez? Bezala gure gorputzekin ez dakita dozteude maia. Bai. Baina bueno, hori gizarteak nahi duen zerbait da, hori kanpotik dator, baina gu bai bagabiltza hor bueltaka eta burrukan. Eta nik usteet gure gorputzekin geroz eta harreman osasuntsuagoa daukagun, geroz eta dantza askeago egingo dugula edo. Eta esate baterako aldarrikapen hortan sartu daitezke gorputza gozatzeko dela, edertasun kanonetatik atera egin behar dugula. Noski, gozatzeko, baina horren aurretik gorputzean bizi gehala, ez? Osea, orduan, karo, gorputzak ematen digu bizitza, orduan horrekin burruka maldima gaude, ba, sufritu iten dugu. Dantza askea utopikoa da zure ustez? Bueno, daude momentuak dantza askeiteko, ez? Ba, askatasuna hitz oso potoloa da. Eta askotan ez ezaguna eta horrek bildurra emate digu, ez? Baina utopia, bueno, momentukan ikustet lortu aitekela. Zertan lagunduko liguke dantza aske egiteak? Inolako loturarik sentitu gabe? Ba, autoestiman lagunduko liguke, pentsatzen dut. Zorion txugo izaten. Bestearekin beste modu batea harremantzen, askeago, epaiketari gabe, dantza estilo guztiak onartzen, ezagut. Bai, norbere buruarekin erosoago sentitzeak, besteekin ere erosoago sentiaraztea eramango gintuzke, ezta? Hori da. Zuk proiektuak ere badituzu, esate baterako emakumeak mugimenduan eta gorputza adierazpena eta pintura. Zer dira? Ba, emakumeak mugimenduan proiektua da jabekuntza feministarako proiektu bat, baina egiten dugu gorputzetik eta mugimendutik dira espazio askeak, sormena lantzeko, baita ere babesa sentitzeko, gure artean, emakumen artean babesteko eta gure gorputzekin harreman osasuntsu horiek sortzeko eta maitatzen ikasteko azken finean. Eta pinturarena zer da, gorputza adierazpena eta pintura? Ba, ideia zoro bat, Oier Fernandezekin iten detena, eta bueno, da, baita ba, experimentazio espazio bat, pintura mugimendua nasten dituena, eta hor bukatze dugu ba, ia errupani gabe, eta elkar margotzen, eta... Kolorez beteta. Hori da. Bueno, maitan ere hor daukagu, eta zurekin ere hitz egin nahi du. Baitu galdera zuretzat, beraz hartu deleko bere ondoan. Eskerrik asko. Bai. Torri, Oiane. Bueno, niri ilusia hundia ite dit hemen gaur zurekin egoteak, Oiane? Nire. Bueno, gu eitzako topalekuan hasi ginen elkarrekin dantzan, eta dantza horre begiren ora ekarri gaitun, ez? Haze, dantza bidea, eta gaur ezin on galdera hau egin gabe gelditu. Bueno, Zumarratar Urretxuar, ez? Bertako agerenak, Antio, Uztaiak Bi, Eitzako Aldapa, Lorez eta Belarrez Josita, Antiora, ezpata dantza, eta lehen aldiz, ezpata dantza horretan, emakumeak ezpata dantza dantza egiten. Oian, egia da gaina pertsonalki ez dizute lehen joiz galdera hauegin, eta betu konpartitu dugula, ni ere egun hortan bertan egon, zer sentitu zen duen momentu historiko horretan zu horregotea? Ba, izan zen poza handia, babesa handia sentitu non, dantza taldearekin babesa handia geneukan. Eta herrian gandik ebai, ze adosetze hona ezan etorri, orduan, babesten gintuna antzeon eta babesa handia. Eta lasaitasuna baita aldi beren, ez? Zerbait nahi dezunen eta lortzen dezunen, sentitze dezun lasaitasun hori. Bai, egina dagoia, ez? Hau hemen gelditzen da. Oiane, dantza zer da zuretzat, zure bizitzan? Ba, dantza da ogibidea, dantza da laguntza itena gorputzakin konektatzen, momentura ekartzen nahuena,
hankak lurrean jartzen laguntzen ditena, eta tentsioak askatzen laguntzen ditena, nire buru hau eta ezagutzen, nire ritmoak errespetatzen, emozioak adierazten. Baizu, guk uste dugu askotan, ez, prozesu terapeutiko batean dela buruan hitz eginez bakarrik ja, ba hori ja kanporatu degula, baina gorputzetik pasatzen ez dana, ez da guztiz, ez, sendatzen, osatzen eta bizitzen. Da, uste, pauso askotan aztu egiten zaigula, ez, gorputzera pasatzean bizitzen, ordun bai egiten degula prozesu guzti hori. Zuko horrela ikusten dezu, Jane? Bai, bai, erabat, ados. Osa, uste dut, gure ideiak edo bai. Pentsabenduak gorpuztu imar ditugula. Erabat. Praktikoa, teoria, osea, alderantziz, bai, teoria praktikara pasa, eta gainera, beste pertsonekin maldin bada hori multiplikatu iten da. Beago, ez da, zurea gehi bestekin, ez, bai. Experimentatzen dezun guzti hori, zorra ispilu egiten hori, da, ez, gure, bai. Gure artean. Dantza aske egiteko, momentu batean esan dezu, ez baino, muga asko puskatu behar izan dituzu horien, Bai, bat, ez ere, bueno, lehen komenta beten bezala, ba, nere gorputzarekin neukan harreman hori, ba, geroztago osasuntxoagoa bihurtzen jundan einen, uste dut dantza geroz eta askeago iten detela. Bai, bai. Muga asko ditugu oraindikan, Jane? Bai, nik uste dut, bai, ez. Ba, askotan jendea dantzara ez da puntatzen, bai. Lotxagatik, ez daukate ritmoa, ez dakit dantz, bueno, Bai, eta hau bai, biturain esan ez dula oso garrantzitsua da, ez? Dantza egiteko ez daukagu dantzan zertan teknikari jakin behar, ez? Ematen da hori, bai, izan behar zula ritmo konkretu bat, edo ez, ez? Gorputzari ustea adierazten, ez? Bai, Usita bai. Horrekin edo momentu horrekin. Eske nik uste gaina denok dakilugula dantzan, txikitan denok egiten dugu dantza, baina gero aztu egiten zaigu dantzan dakigula, eta orduan pentsatze dugu ez dakigula. Ikusi dugu ezagize antzari eta horrela ez badegu iten gaizki dago eta hori ez nago horrekin ados. Hau ere orduan desikasteko daukago, hori da. Ez? Dantza ikasi dugun hori ere desikasi egin beharroen gure dantza propio hori ateratzeko. Zenbat ikasketa. Zuk hemen esan dezu ez dantzaren bidez adierazi, adierazpen baliabide dantza, orain hemen dantzatuko bazenun beste batzuk ikusitugu dantzan, zer adieraziko luke orain momentu hontan hemen eta orain zure gorputzako, Jane? Bueno, bakarrik dantzatuko banu, ez da berdina izango, da bakarrik edo. Gustako litzeak denok hasiko bagina dantzan. Zantxarra izango, eh? Baina, bueno, izango zen prozesu bat bezala, ze hasieran urdurineon, gero, bueno, posten txio puntu batzuk, sentitzitzut, eta, bueno, baino oso gustora nahu, orduan izango zen... Prozesu guzti horren, ez? Mugimendua. Oso, na? Bueno, horrekin gelituko gehan, mugimendu horrekin. Eta mugimenduakin, bueno, oian jarraitu dantzan, eta espero dugu elkarrekin dantza gehiago egitea. Joan zaitezke berriro, eskerrik asko. Opa, oian, ez atuz berriz ere gure gana. Kaixo. Jaione, horre aipatu dute esate baterako, dantza aske egiteko norbere gorputza ere ezagutu egin behar dela, maitatu egin behar dela, eta harreman osasuntsua behar dugula, ez da? Dantzan ere badaude edertasun kanonak, eta zuk nola bizi izan dituzu horiek? Azkenean, da, norberan segurtasuna nik uste dut hau dena, ez? Ni seguru sentitzen naiz, ni nire gorputza onartzen dut den bezalakoa, eta azkenean hori garrasi importantia dere, bai, bakotxa den bezalakoa, eta dena onartua dago, ez? Ba, Maitane Ormazabal, zure izango da gaurko azken hitza, zein da gaur egin behar diguzun hausnarketa? Bitu, ba, gauza bat neukan preparatuta, baina gehitu behar diot esaldi bat gehiago, eta da, Anek esan dula. Nik egiten dut niri gustatzen zaidalako, ez zuri gustatzeko. Eta hau da, uste dut, gaur atera behar dugun esaldia, zaskotan hori konfunditzen dugu, niri gustatzen zaidalako. Eta errezeta terapeutiko bezala, buruari hainbeste eragin beharrean, eragin ipurdia, gerriak, hankak eta gorputz guztia. Sentitzen den guzti hori eta nahiko nuke dupla taldea dauka dantza gaua. Eta bituz esaten duen, hautsi dira tabu kulturalak, dantzarekiko arazo moralak eta esaldi hauia da, ipurdik moitzen ez badu, ez da nere Euskal Herria. Sike, benga ipurdiak moitzea. Haupa Maitane, eskerrik asko eta jarraitu zuk ere dantza egiten eta egin behar duzun guzti egiten. Mila esker, datorren astera arte. Eta zuei ere bai, Jaioneta Oian eskerrik asko bisitagatik. Eskerrik asko bai. Guri hemen dantzari buruz hitz egiteagatik eta eskertuko dugu nere Arizkuren ere hemen izan delako gurekin dantzan. Goazen orain zuzenekora antzoki txiki bihurtu dugu gure platoa eta goazen antzoki handi batera. Izasku Moiano Bilbon delako, bertan Arriaga antzokian,
Kepa Junkerari omenaldi kontzertua eskainiko zaiolako. Izaskun, arratsaldeon. Arratsaldeon Maialen eta arratsaldeon ikusentzule guztiok, une honetan erakusten dizueguna estenatokia da. Justu isilpean dago, baina entseguetan gaude, zezuk aipatu bezala gaur Kepa Junkerak merezi duen omenaldia jasoko du. Bere musikaren munduko kideak izango dira hemen, amak entzun ditugu, Lucia Lakarrare ikusten duzue entsaiatzen une honetan. Eta arratsaleko 7:30etatik aurrera butaka guztiak bete eta bera ere esan digute hemen aldamenean izango dela disfrutatzen. Bere kolega edo bere musikaren munduko kide batzuekin hitz egiteko aukera izango dugu, zeintzaiatzen harrapatu ditugu eta hauetako batzuk baserlekuetan harrapatuko ditugu tartean. Xabier Berazaluze Leturia, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Altxa hor gaude guztiok eta zer moduz? Arratsaldeon, bai, ondo. Bai. Gainera, bueno, pozik parte hartzeatikan halako emanaldi honetan eta eskerrik Kepakin, ba, bueno, harremana hondik izan gen, beti dandik izan dugu, eta batez ere garai haietan, guk ere hasi ginenean, eta biekin batean, batez ere, ba, Kepakin ere, ba, Romari Mordoska baten genuen. Eskiatzera ere joan izan zaret elkarrekin. Bai. Bueno, aparte, jira batzuk egin ditun Keparekin, ere, bat, Koteronen diska, Leonen Horroak, indagero, ba, jira handi baten genuen, eta ero, jute ginen urtero, Bakeirara hango hotel bate konbidatuta eta Kepakin joten ditzen askotan. Eta bueno, ba... Eta gaur bertan aukerraz banago bere hasierako piezaren bat interpretatuko duzue? Bai, bueno, claro, hasiera hartako pieza pare bat joko dugu, ez? Ba, Trikiti eta Porrusalda bat berarekin ba jotzen genuen garaietan. Horko pieza bat. Bai. Beste batzuekin hitz egin jarraituko dugu, eskerrik asko Leturia, gurekin izatearen zorteon, gero ikusiko zaitugu berriz. Eta iraganetik gaur egunera salto egingo dugu eta soinuaren promesa bat dut aldamenean, Josuna Arakistoa, arratsaldean. Arratsaldean. Zer modu? Ondo. Bai, hemen pixat urduri. Bai. Hasieran, jo behar duzula, esan diazu? Bai, bastante hasieran, bai. Bai. Zelako esnaia duzuretzat gaur hemen egoteat? Jo, ba... Nire referente dian hainbeste trikitilari eta hainbeste pandero jolekin batera gotzea, kamerina konpartitzea azkenean, ba, niretzat ametxoa da. Bai. Bueno, Kepa Junkera ere hor eserita gongo dela esan digute, ez dakite honek nola baiteko bueno, adrenalina, presioa edo zer sortzen dizu? Hombre, bera beste bat jokoet eta horrek azkenean, berak badak inola enkanta, beste publikoak ezakit, baina berak sortu duen kantua izan da, ba, bai, pentsatzoet. Ondo pasatuko dugu, beraz? Bai, hori seguru. Bueno, berak erakutsi zigun soinua, euskal instrumentua, denok ezagutzen duguna, folk munduan sartu daitekeela, zuk erakutsi diguzu elektronikarekin ere zerbait egin dezakegula. Bai, ma, azkenean trikitixa beste instrumentu bat geixo da, eta azkenean nik ez eta asmatu trikitixa elektronekekin astea, Baina bidea jarraitzen duzu, Bai, egia da pixkate, ba, folka, eta, bueno, pixkate nahaztea estiloak ondo datorrela. Oso ondo, atera da dia, eta disfrutatu bat ez ere, Josuna Arakistain, eskerrik asko. Eskerrik asko, zin. Zortean, eskerrik asko. Eta aurrera entzere, joango gara, ze, bueno, dantzari ezagun batekin itzakiteko aukera izango dugu, baina bere funtzioa gaurkonetan, zuzendari artistikoarena izango da, Jon Maia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Altxa, ikusteko etxetik hemen zaudela. Lanean harrapatu zaitugu, eta esan dugu, klak, harrapatuko dugu, ze moduz? Ondo, ensaio bete-betean, azkeneko ukituak ematen, baina, bueno, ondo, egia esan, atzoko eta gaurko egunak oso intensoak izan dira alde batetik, baina oso politak hainbeste jende eta horrelako jendea elkarrekin ikusi eta horrelako lanak egitea oso pozgarria. Bueno, Kepa merezi duena, eta kontaiguzu pixka bat, zer ikusiko dugun, arriagan, arratsaleko 7:30etatik aurrera? Bueno, nik uste tituluak esaten duen bezalaxen, nolabait, Kepak utzitako ondale hori, ba, ospatzea, ez da? Ba, pozez, eta gehien bat uste dut hori ospatzea dela, eta kasu honetan, ba, kolaborazioz jositako emanaldi bat. Euskal Herrikoak, ba, Josune, Tapia Leturia, Amak, Ines Osinaga, pila bat, Orekate Isa, Burruzaga, bueno, jende pila bat dator, eta nazioartetikan ere hainbat kolaboratzaile etorri dira, eta, bueno, esan gabe, ekitaldi nagusia Arriagan estenatoki honetan izango du, baina arratsaldeko 7:00etan jada Kepari harrera egingo zaio Arriagako plazan, eta esan dezagun bertatik ja ospakizuna hasiko dela. Emozionatuko dugu. Bueno, hortako ari gelanean. Hori da. Eskerrik asko gurekin izatearen Jon Maia, eta zorionak, Kukai Dantza taldeari Max Sarietako finalista izan da.
gustatu zaituztetelako. Ba, eskerrik asko, oso sorpresaz jaso genuen aste artean albistea, oso asteko erapilotxu batean, baina olako albistea beti dira ongi etorriak, eta oso pozik gaude, itortorot oso pozik gaude. Irabazten baldin bada duzu etorriko zarete, taz bazu irabazten ere bai. Bueno, etorriko gera. Ba, eskerrik asko, Jon Maia, oso handatera dadila, eta hurbiletik jarraituko zaituztegu, eta entzungo eta disfrutatuko dugu, eskerrik asko. Mila esker. Entzun dituzu, beraz, hiru artista handi sartu ditugu bost minututan biba zueken, eta konexio honekin, agurtzen zaituztet ahots goxo batekin, eta Lucia Lakarraren koreografia bikain honekin. Disfrutatu. Izasku Moiano, mila esker, haze horrea, eh? Zuzen-zuzenean horrelako ahotsa eta horrelako dantzariak ikusi izan ditugulako biba zueken. Mila esker, artista handi asko izan dira hor, beste artista handi bati omenaldia egiteko gogoratu, zazpiterritan hasiko dela, Kepa Junkerari egingo zaion, merezitako omenaldia. Eta beste artista batzuk hemen, kanpoan ditugunak gure zain, azaroan argitaratu zuten EH Distopikala diskoa eta martxoaren 18an, Makro kontzertua antolatu dute Miribilan, Ale Sardu eta Gaizka Salazar, arratsaldeon. Arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Bueno, omenaldiaz hitz egiten ari garenez, Miribilako kontzertu erraldoia uzer da zuen buruari merezitako omenaldi bat egitea. Ba, esanik, baietz, esteko gogolako motibo, berezi espezialaiteko eta bai, azkenin geure intimidadien, geure buruari omenaldi bat emogotzen guzti. Bueno, pendiente geneukan ere, pandemiatik eta gainera Miribilan egin nahi genuen, Bilbo erdialdean, akustika hon bat, eta gainera diska berria orkestuz, así que... Bueno, merezita baduzu, 20 urteko ibilbideak merezi du horrelako makrokontzertu bat. Hori bai, hemendik 20 urtera zer? Ha, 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 iruta mazi urte. Hau jubilatuta. Bueno, jubilatuta, ez da, igual ez, eh? Igual ez, holan dantza nende gorputze beti, gazte mantetzen da bai, eta gotuz. Bueno, rockero zarrak ez omen dira inoiz hiltzen, jubilatzen dira, Ales? Ha, ha, bez, gira, ez da emoten honek. Bueno, bere ala izango zarete hemen gurekin zuen makrokontzertuari buruz berri gehiago emateko, eta gogoratu, eh? Bi sarrera izango ditugula zuentzat, ez galdu, bere ala, zuekin, Gatibu. Arratsaldean berriz ere bueltan gara eta haze artista kuadrilla gaur programan. Izan Bitamina taldean dantzari buruz hitz egin dugu, Kepa Junkeraren omenaldian sartu irtena ere egin dugu, eta haze bi kolaboratzaile, haze bi musikari, Agus Barandiara eta Leire Martínez, arratsaldean. Arratsaldean. Aiz, arratsaldean, zen modu, zola. Ongi, ongi. Gaur gremioan egongo gara. Bai, laguntartean, no? Eta da musikaria, eh? Bai. Nahi eta bildu dituzu edo. Bai, ta ni, hor. Ba, zure musikaria. Abesten da izaten zea, berkutan, abestu ditu, eh? Abesten pandero, egin takitako artista. Bueno, prestatu dituzu egalderak. Bai, bai. Itxo gara, bera. Osongi, bizka eta garriko. Laguna dia gainera, zerrek aldetu dugu. Bai, aterako dugu. Eta sartzeko esango diegu, arratsaldea borobiltzeko, edo tartarik ginga jartzeko, Euskal Banda Handienetakoa. Biba, Ale Sardu eta Gaizka Salazar, biba, Gatibu. Kaixo. Kaixo. Arratxaldeon. Arratxaldeon. Arratxaldeon, mikote. Arratxaldeon. Lekua zuentzako. Bueno. Hori da. Zer modu zarete, ongi? Bai? Urduri zabete, martxoaren 18 gero zorbilago dago, Alex. Apurbe bai. Bai? Bai, beti baten da hori nervizio puntu, eh. Asi dira, ensaiatzen dugun ondoan aizkora badaukagu, eta ja, asi da. Nik ez da zinezten zu urduri zabete. Ez da zinezten, hori gizurra da, hori topiko bada esatea hori. Ez da zinezten. Ba, bueno, ez pentsa. Bueno, martxoaren 18an, datuak emango ditugu, Miribilako makrokontzertua emango duzue, EH Distopikala jendaurrean aurkez eta aste honetan izan dugun eguraldi epela gaizkazu izan da, marketing kampaina, zoi jarri zuen martxan? Dana prestatua zegoen, aurretik, bai, bai. Sekulako produkzioa. Bai, dana. Pak oso bat daukagu hor. Bueno, pak oso bat beharko da, 10.000 lagun. Sartzen dira Miribilan. Ez, Miribilan zazpite berreun. Zazpita berreun? Zazpi bosteun, zazpi hortik. Zazpita berreun, apuntatik nuen. Baina 10.000 sartuko balira, 10.000, eh? Bueno, zazpita berreun, ez ez. Bueno, gatiguren lehenengo kon... Zazpita berreun pertsona sartzea, ez da gutxi? Ie? Bai. Hombre, numero hona da, Euskal Talde batentzako... Hori ba. Sekulako. Bertonek jolako bolo ba, da, bueno. Azpaldi zonek izan, Euskal Taldiek ikusten da gaitasunidek ilako geuzek itxeko, eta jente gitzago animetan da hori egin. Eta erronkak hartu, ez? Erronke hartu eta bete gaina. Claro, hori da. Eta ikusi bazikian bertoko musik ebe balizuzkoa dala, ez? Bai, gaizka gu zuen webgunean sartu gara eta begiraritu gara, pista beteta dago?
Lehen eraztun guztia beteta dago, bai. Eta urrengo eraztunetan ba, ez dira sarrera asko gelditzen. Orduan erantzun hona ez erete jasotzen. Esan beharra dago, oraindik sarrera batzu gelditzen direla, bai. Eta jendeak ez izutzeko, ze, pentsatzen dugu goiko eraztunetan ez dala ondo entzungo, ez dala ondo ikusiko, eta Miribilla oso leku osoa dala, gertutik ondo ikusten dala, eta akustika ere, bai. Eramango dugu ekipo berezi bat, danok ondo entzuteko eta ikusteko hasi. Eska, baina saldu, ondo, a ber, se konbida tu dozero, ongo da, se sorpresa, ongo dia. Venga. Gu gara, horre. Gu gara, horre. Zu benetan pentsatzen zu gizon honekin. Beste sorpresari behar dugunik batzutan galtzak bera, beste tatu galtzak. Ja, bera bakarrik, gai da, sorpresa de xente mateko. Xumana. Hombre. Ba, bueno, soy konbentzeku, aurkezpena dales, geugin, aurkezpena, abarte, doa, zeu, zeu, gogo da, baina, hazien bat dien elementu basikoak, ez taldeko elementu basikoak. Bai, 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 bai. Bizotzetik, harinako bidarra ezin izin degen duen bidamodunein, eta bai, bizotzetik egin gogu. Ona, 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 ona. Bueno, eta ez dugu behin eta berriz errepikatu gabe utziko bi sarrera ditugula zuentzat, eta berehala esango dugula nola sortu, lortu ditzake zuen, bi sarrera horiek, beraz, bi sarrera horiek gure publikoaren zat, ez da? Ai, gano, bai, eta. Eta gua puntatu alda, ez? Zuek ez, zuek egin behar duzuna, webgunean sartu eta erosi, egin behar duzuna. Neri ez behiratu horrela, zuzunari ere esan, neri ez behiratu horrela. Bueno, konzertu honen promozioan gaizka Euskal Hiriburuak zuen esaldiz beteitu zuen balu lagunarekin, nola okurritu zuen hau? Bueno, ba, zerbait berezia goa egin nahi genuen promozio aldetik, eta bueno, hau maiganean jarri zuten ideia hau, eta Baluren lanak pizkat ezagutzen ditugu nolakoak diren, eta bueno, gauza interesgarria eta berezia denez, ba, aurrera egin genuen, da, bueno, hume, pizkat arraroa kaletik joatea da zura aurpegia ikustea, eh? Bai, gertatu zaizu, ez da? Bai, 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 bai. Eta zuen esaldiak, eta... Bai, bai, hombre, polite da, polite da. Baina ondo funtzionatu du, ez? Zerik ikusi du gainera hor zaretan eta moitu dala, argazuak eta moitu dira, ez? Eta estetikoki oso polita da. Oso polita da. Erretzainek behar trape binda, bain bina montzien, erretzain nuk gazteizien, za? Bai, hori egitu. Gazteizien nahi bineko. Ba, abe direla, venga, bat dira. Beraz, bain bina dago, ez da. Bai, bueno. Alezena den, horrelako makrokontzertu bat antolatzen, nolako burua ustea sortzen ditu? Hombre, degugune da ekipa ondize. Orduan, bakotxa beren buruko minek hartzen da, ez? Da, kolektiboan buruko minek hartzen dien, buruko minek entzen dabe, zango dugu, ez da? Batek hartzen dabe narduri bestek ez dugu hartzen, eta bestek ez dugu hartzen, ba, noberak hartzen dabe. Eta danan hartien, da, taldi garelez, eta ekipoa garelez, ba, danan biherdak azekin da bloki lortu, bai, bai, bai. Bueno, Aimar, Ales eta Irurok, egia esan, bueno, egunero... gainean daukagun gauza bada. Buelta eta buelta ez da. Hori, lehen esan dugun bezala, erronka handi bada. Eta, bueno, beten nik hitza ematen dut, hor zeudela biak, eta gonbidatu gelan, bueno, eta orduan, ze kantu, eta orduan, eta gero, eta ze... Benetan? Benetan. Orain ere bai? Benetan. Playlista egiten egon. Benetan, hori bilera, gonbidatu gelan... Iaia ensaiatzen, ondia, ja. Iaia. Zerrekin hasi dugu, eta hori dun gero, eta zaki zer bai bai hor zebiltzen. Zer bada, Agus, zelan da hori, hasta el 40 de mayo no tenemos ensaio. Txekula, entzuna, baina, apunta. Telebizan ez esan. Eta, Ales, horrelako burua usteak eta gero, ze ematen ditu buruko min batzuk, gero, holtzaraigo eta gozatzea lortzen da? Bai, esperientziek egin da hori. Eta, bai, badeko musikiek, bueno, gomendalok esan genke, zupe bai, aparte izaitu bizitzetik, oza, da, musikiek, kantu eta izteu besterik. Eta, hain disfrutagarretze da, zen danak astuten di, eta fizikoa, min fizikoa, beha, inoz... Aztu egin da, zuzen nien. Claro, gero etortzen da, ez da? Claro, gero! Gero, eta gaizka, norke gozatzen du gehiago, fanek, aurrean daudenek edo musikariek? Bueno, guk nik uste dut, nik pila bat disfrutatzen dut. Egia da, oso konzentratuta egon behar dugula, ze gero eta teknologia berri guzti hauekin, argiak, hau, bestea, tal... Osa, liga handia daukagu, baina nik uste dut beti disfrutatzen dugula. Ea, fana nahi zen einean, nik disfrutatzen dut, eh? Ba, ba, ba. Mila zen egon nintzen, pasan urtean uste dut, martxoan hori izen zen, eta izen zen, Ikea Herria. Bai, beti gauten da giro zona eta dantza... Ikea Herria izen zen, bai.
Ales, zer sentitzen da hainbeste jende zurekin batera kantuan, zurekin batera dantzan ikustean? Fruto lehi egi. Zurire, esan egin, bai, noski. Bai. Ez duzu sinesten, zuke inozune letra bat edo abesti bet? Hala da. Horren beste jente, abestu leikerik batera, zatezu egin. Zu isiltzen zarenean, bai. Eta aurreko bai. Jarraitzen dutenean, hori bai, dela, izugarria. Bai, brutala, brutala da. Bai. Osea, hoxea politena, azken batean konexinua hori da, ez da? Eta zeixen konexike musikie, jentik espalek hartuko, ez da? Ales, bai, hain badako zuntako, pregunte bat. A ber, hainbeste urte pasata, eta hainbeste single dituzu, hainbeste esito dituzu, zer egin behar da esito bat egiteko? Kantu, ez daki single bat egiteko. Hori deno jatzen edo. Horren beste jentek abesteko, eta zukok ikutzu sekreturen bat, horren beste egiteko. Claro, da, sekretu bai badekot, baina, claro, sekretu galez ez zitzut esan. Ja, zerbait esan dut. Zerbait esan dut. Jorda, pista, magizuna, pista. Ni pentsatzen dut, galetu bat zeniola, bibotia bai edo ez, bai, bai. Bibotea, argi dago bai. No, bai, bai, bai. Hori argi bildu. Orduan ez diguzu esango, sekretua. Sekretu uste dut, talde batek urte asko da zenien, ja, biherriteko mekanismoak eta ja, prozesuek, ja, badauzela martxan, orduen, abezik eitxeko orduen errezagoa da, bai, eta ez esati. Ikustetzezu apurtzen badakarre edo espadeko. Ez da izaten, egual, goi abezti inda, zei aukeratu, ez. Bai, jesu, ja, harin jautiko, bai, jesu. Orduen, bai, jesu, biarra... Abestienen bil. Bai, bai, eta ja abezti dikosu nien aburret formiegaz, orduen sartzera beragaz, biarra moduen... Maitzen, ez da? Bueno, gaizka, katiburen sekretu ez, takit, baina ez daugarri nagusienetako bat bada zuzeneko indartsuak dituzuela. Miribillako kontzertuan zer ikusiko dugu? Bueno, batez ere diska berria aurkesteragoaz, orduan diska osorik joko dugu, eta horretaz gain, bueno, joko ditugu gure betiko hit edo hito horiek. Zagi, ez que jendeak hori erantzun nahi dugu. Eta, bueno, ba, ere, ba, eukiko dugulako satitxo rockero bat, ere, eta nik uste dut pizka bat, bueno, hogei urte hauetan egiten egon garena, erakutsiko dugula, ez da? Eta, dantzan ere egin behar omen duzu, ez da? Bueno, ikusi egingo dugu, ikusi egingo dugu, behira, behira, dantzan, gatibu. Ona, ona. Zer dut zer dut ikasten? Ikaragarria da. Dantza tropikalak edo, zer da hori? Da eta egon bida, da eta egon bida. Egin zezan, azken batine, TikToka esan da, eskaz, nire TikToka guztetan jatz. Azken batine, dantzan egiteko era, bada, gazti egin da, ondo dao. Guk egin horreza zoni, diferente egin duen gure gurasoan gandik. Osea, dauen hartien, da abestize eta dantzi dauen hartien, nik ondo guztute. Kontuz, tiktokeaz, bain debekatu ingo da bela, eta ez da gizalo kontuak, Bai. Polemika da, estatu batuetan, eta ez da gizel. Bo, estatu batuetan, hongo da. Ere zarazada, saioaren zein momentutan egon bertuten hauek hemen, igual aurreko zatian. Agian, ikakunarekin. Zea, oi, karo. Eta alkandorak nondik ateratzen dituzu, Aimar da, aimar da horretan. Artistia. Bai, aimar da, guztu dut jako, jantzitzek eta beti ikusten dabe nien, beteak horretan daguaz, edo, txo, agun garkon dari, edo, honetan zuzal, jaki, edo, zementideko, guztu hori deko, eta, bueno, disfrutu egin da, oza. Gaizka, hori ere hartzen duzu kontuan, estetika, musikaz, aratagoko guztia? Ba, urte askotan ez, jantzi egin dugun, nahi egun bezala, baina orain egia zen, saiatzen garela pizka bat, ez bakarrik bat edo norbera guapo joatea, esan nahi dut, saiatzen gara pizka bat taldeak koherentzia bat izatea, estetikoki eta ere musika eta estetika batera joatea, gainera argiztapena, esan nahi dut dana da bat, ez? Eta urte askotan, agian eukidugu albo batera. Garrantzitsua, ez zarete bakarrak izan, Ez zarete bakarrak izan. Hola, ere atzera begira egiten badugu, nire taldea partxiz izan zitek. Bai, lasai hon. Osa da, konturatzea eta horri... Hori da, hori garatzea eta hori aldatzea. Eta gaizka, eta segatik azkenengo diskoan erritmo latino goiek eta sartu dituzue, segatik? Bueno, nik uste dut, batez ere Aimar eta Ales ibiltzen dira komposatzen, eta hor nire ideiak bidaltzen dizkidat, eta
Eta, claro, asuntoa pizkat ez norabide aldaketa, jarraitzen dugu gatibu izaten, esentzia eta hor dago, ez? Baina egia san, diska honetan badaudela olako erritmoak. Eta, bueno, ba, nik bateri jole eta musikari bezala, saiatu izan naiz, ez topikoetan... Ez que zuetzako lan gehiago da, gainera, baterian, ez? Ritmoetan eta perkusioetan. Bai, eta nik uste dut hor badagola buelta hon bat emanda, da... Bueno. Bueno, bat, norbea enburua. Bai, noski. Bai. 20 urteko ibilbidea ospatu zenuten iaz eta 20 urte hauetan egindako abesti edo kanta herrikoi batzuekin bideo bat osatu dugu. Gatibu. Ahí va. Gatibu gozatzeko aukera izan dugu, eta bueno, talde handia zarete, bi etorri zarete, baina gehiago ere bazarete, eta ez zarete zu bia bakarrik etorri. Beste bat ere agurtu behar dugu. Aimara Legita, arratsaldeon! Hombre! Aimar, sorpresa! Bueno, ez egiten zut duzun, baina orain dela gutxi esan digute zuzarela gutxi gora bera taldeko jantzitegiaz arduratzen dena, alkandorak eta bar, hori horrela da? Bueno, batzutan bai, zer emedi jo. Kotxake aldabena itxen deu, danoke apurruetatun dute joateko, eta ez Kurro Jimenezen pandien moduen. Eta, bueno, lortzen dugu, batzutan lortzen dugu, beste batzutan ez, baina saiatzen gara. Aimarre, nik Aimar dizut galdera bat bibazuek osoaren izenean, ze dagoeneko bigarren aldia da gatibu guregana atorrela, eta zu bi aldizka legin digu zergatik. Ez que hor dutegi oso txarren arrapetan nozue. Nik lan itxen dut musika eskola baten, eta justo ba, ikaslik egitzen dut ez. Eta, ba, bitxu, gaur kasualidades, txien nau, ze gaixori nau. Gripe egaz harrapa emozue. Hori ere, bai. Eta gaitzak ikon Alesi badaki. Ja, ja. Baina... Telefono. Ales, ongi ulertu baldin badugu orduan, Aimarrek lan egiten du. Bai, bera da badain, da bena, beste, guztiz bizi. Zue bizi. Bueno, tigere klaseak ematen dudaz, eh? Aimar, 23 urte dira, irurok elkarrekin lanean zabiltzatela, nekean abari da edo inoiz baino indartsua gozadet, eh? Ni neu joite, nao gaur. Ake, bai. Zien geratu naz, así que nekie non hondik baina bari da. Zin dut, atamarlo dize bezio mobidu. Hau ze, alkarrizketi itxi izango da, eguneko esfortzurik handizena. Bueno, hau eskertu nizugu, eh? Asko eskertu nizugu. Pijaman nau, bitxu. Oso, ongi, mila eskerra, Aimar, honetan guretzat 5 minututxo hauek hartzeagatik. Ales, hasiera batean biak elkartu zineten ez da, gatibu bai, sortzerako, nola bai. Izan zen hori? Ba, egin duen disko bat, Txurufrin eta Rosa, izin zena ikastolan zako, ikastolan kartin zako, Jon Artetxeke produziuta, eta Aimar hartu ban gitarrizte edo, bueno, ez zetxek indien biago, ez musikalki. Neu engainen induzuen. Engainen, egin duen Aimar, egin zan, gazte, bera, garrera. Eta irurte dugu azen orduen, bonasan hau, hau kabrera izango. Eta gero batu ginen, dezaken duen, txo, hau ondo, baina, egin beste guzu batzuk, egin zer, guzu egin da. Bueno, bakatze gara, ikuste guzte, hasi ginen, egin ikusten, guzu batzu berak, beste guzu batzu nik, ez da izan, hasi ginen, da, jolazte, beste zik montetan hasi ginen. Eta alkondara, atrasan. Alkondari, urte bat, eta bai. Hori, atrasan. Gokoratze dut, beti izategu ganea konzertuetan, Urepela bestitze izan zala, engin duen lehenko bestitze. Eta da, abesti bakarra, kontzertu guztiz da, jodugu. Ah, bai, eh? Bai, bai, bai. Begira, begira, Urepe. Ah, bai, lau eta meretzi, mila garen urti izan hori. Aimar, ondoren hortik hilabete batzuetara elkartu zineten gaizkarekin, zergatik pentsatu zen duten beragan?
Bueno, Gaizka eta Bilok, harinautik beste talde batzutan genbiltzan, enbigu eta gero Frik izango zen taldean, Bilboko Magisteritza Eskolan elkartu ginen, elkarre ezagutu gendun, eta talde horretan, berak Gaizkak talde horretan jotzen zuen, Bilboko talde bat zan, eta ni ba, gehitu nintzen talde horretara, orduan ja, ez dakit, nia bederatzi den da laroita mapikotik, ja Gaizka eta ni bagebiltzan, ba, taldeetan jotzen, beraz, bueno, nik ja ezagutzen nuen musikari bat zan, eta segituan ditu nion, Gaizka, torri adi. Gaizka? Alaxe da, bai. Alaxe da, ez da? Aimarrek esan digu, hainbeste urtetan aserreak ere izan dituzuela. Bai, izaten dituzue liskarrak, edo azkar konpontzen dituzue? Izaten ditugu, batez ere Alesekin. Ah, bai, benetan. Ales, bienz, denak zure kontra? Bueno, kontra, no. Kontra, kontra ez. Kontra ez. Salto ensaio guztietan. Ba, ebo perin jodos berdin edek ez, orden. Bai, bai, ez, a ber. Diskutitzugu, bai, diskutitugu, bai, musikia egin oso gitzi diskutitugu. Igual, ba, gai bat urtetan dut, da, karo. Hogeta pik urte dara guzeles batera, bata ikuspuntu beteko, eta bestik badako, boa, jazten da, ja, hori, ba. Baina, musikalki, ez, musikalki zegoen diskutitzen horre beste. Txo, Aimar zain du, eh? Iztu, iztu, iztu. Itxu, gualtzea mezortzira. Jarabe, apurbet hartu, Aimar. Mezortziak konzertu dukazu. Jarabe, apurbet. Orduan, Aimar, esan diguzu, ensaio guztietan aserretzen zaretela, nola izaten dira zuen ensaioak? Elkartzen zarete, asieran ongi, eta noiz aserretzen zarete? Kartzen gara ordu batean, asten gara ordu betera ensaioa, eta... Baina ensaioak ez aldira horrela. Gureak ere, ez pentsatzen. Amaretatik ordu biztela. Eta hor, tartien gertatzen dana, ba... Denetari, denetari. Kafetxua, atzo atletik jokatu zuela, eta gize, klaro, eske, errepaso inberda, ha? Errepaso inberda. Hori, hori, hori. Zaten dabe, harreman luze guztizek, ba, azarre barik ez dauzela, harreman luzerik, ez da? Nik, ez da zinezten asko, baina nahiko, ez dakitxe, egiz dan edo ez, baina nahiko kogorra eitzen da, beti egoti, ez da behatzen, baina, bueno, bakotxak bere nik uspuntu dekoguz, da beti eltzen gara portu onera, gitzi gora dela. Baize, ala ere, 23 urte elkarrekin, Aimar, zein da zuen sekretua? Sekretua, dirue irebazti, eh? Hemen jartzen zuen pazientzia... Toman barkulo! Eta bestein! Pazientzia, da hori dena. Pazientzia da horre, bai? Bai. A ber... Nik uste dut, balora behar dela beti espada egoera eolako jasangaitz bat bihurtzen, egoera jasangaitz espada bihurtzen, baloraten dugu asko, gure publikoa, euskal kulturiri edo musikiri einaldotzegun gure aportea, ikusten dugu, jente asko dekugula jarraitzen, jente askori bere bizitzan era batera edo bestera, bueno, lagundu itxentzagule gure musikiegaz, ez lagundu, ez da gauza bat olan oso pretentziosoa, baina bai, alegrau edo bere bizize alaitxu edo jente asko gidazten dozku, eta hori azkenien erantzunkizun handi bat bihurtzen da, eta gauza oso politx bat aldi berien. Eta uste dut, nire kasuen behintzet, esanoneke hori dela motorra mogitzen nahuena edo irautela. Gaizka, musikari izateaz gain, talde berdineko kide izateaz gain, lagunak ere bazarete. Elkarrekin bestelako planak ere egiten dituzue? Bai, eta gainera Aimar eta biok, hori, elkarre ezagutu genuen unibertsitate garai horretan, eta geroztik askotan joan da gauz, oporretan batera, mila jaia, mila... Ales nagusitxo gazan, orduan ez hainbeste. Eta oina aspalditik nila uniekaz eta... Honek zien gazteta zoro, honek anora baina, lui! Eta zu zarra eta zoroa, marrin barrin. Bueno, Aimar, mila esker, bost minututxo hauek gurekin guretzat hartzeatik. Ala ere, ezin zaitugu agurtu, galdetu gabe, eaz den look eramango duzuen kontzertura. Zu aldi mazara horren nagusia, nola joango zarete jantzita? Esan leike, adjetibo bat jartzi gaitxik, alaia, koloretsua eta tropikala. Ondo! Ondo! Aimar Arejita, mila mila esker eta zain du, eh? Opa, Aimar, Aimar! Oberan, oie! Venga, gorte! Bueno, Martoren emezortzian kontzertua aurrera jarraitu horretik esango dugu nola lortu daitezken bizarrera horiek? Bai. Bai, ze esan dugu bizarrera ditugula zuen artean zozketatzeko Martoren emezortzian, Miribillan, Gatiburen,
Makro kontzertua oso erresia da, badakizu gure telefono zenbakia zein den, 600-44-5-6-5-6, eta horrera bidali audio mezu bat. Eta entzuna izaituztegu abesten, gatiburen, zuen abesti kutxun bat, abesten. Eta esan zuen izena bizenak ere, bestela gero nastu egiten gara. Orduan badakizue, 600-44-5-6-5-6, eta entzun egin nahi zaituztegu. Eta bihar bertan, esango dugu, norentzat izango diren, bi sarrera horiek. Bueno, miribilan, gatibu. Egongo zarete, baina ez gatibu bakarrik. Ales, norri izango da zuekin, olaia intziarte izango da zuekin. Zergatik olaia intziarte? Hombre, ba, artista badalako, emergenti, eh? Eta karakterra dago lako eta musikalki oso nadalako. Komponente asko deko bitxeretzi referente bat izateko eskolarri zen, eta aukeri bidabe jente gaztiek, gero eta aukera egitxia dut dago, eta guk aldogun neurri zen, ba, badogu lagundu, ba, egite dugu ez da. Bueno, ba, begira, orain dik espaldi maduzue planik oso erretxea da, martxoaren 18an miribilan gatibu, eta horretik olaia intziarte. Zorzean olea intziarte eta gero gatibu, zora garri. Eta musika gehiago entzuten jarraitu behar dugu, eta horretarako zuen musika, zuen gustuko musika entzungo dugu, Leire Martinezekin, disko txokoa. Bai? Badoz disko bat, gamen. Eta ez ditugu danak entzungo. Zun, Maria, ez que bauta guia. Batxalda, batxako duke, baino, iru kantu bai, nahiz eta bizareten. Aimarren ez dugu izango, baino, saiatu gara zuek bat aukeratzen. Eta lortu duzue, zurekin hasiko naiz, Ale. Eta Alesek zer entzuten du, zer gustatzen zaio, ba, Billy Idol, beida, beida. Rebel Yell kantua, entzungo dugu eta gero konta eguzu, Ale. Honek ere itxure harra, eh? Bai. Kamisa tropikala falta zaio, baina beste guztiak baditu, eh? Bai, luke deko. Zergatik kantu hau? Ba, basikamente roka guztetan jatzen. Eta gogoratzeot, horrek abesti deko beren, ligarteko beren histori, eh? Gogoratzeot, neke estaldi, eh? Laro gehi garren urtien, edo lan. Zira gehiago izan, eta bizketik ibizik gara musike eta garnike eta aiken. Eta deskantzuan, hau abezi jibile. Eta, gara, orduen egu ez eguen, ez irratirik, ez internetirik, ez... Gara, hori abezi, zagote ginen, itxaroten, deskantzuneko, abezi hori entzuteko, bai, hori abezi hori entzuteko. Beti jartze bien da, la hostia, disfrutetak handu, bai, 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 bai. Eta handik eurrera, hori, egun triste batez, egosin altzen zalendergi bizule, bote zu volumen honen egiten mili da, bai. Ni aspaldi entzun barik, temazen. Iarra moten deu, eta ni betzet, bizi juin ginen. Ona. A ber, ba. Erantzun gizona, entzun daukuzu, eh? A ber, zer gertatzen den zure kantuarekin. Gainera konturatu nahi zuri, neri bezala gertatzen zaizuela. Gaur, bueno, gure bat daukezula kantua entzuteko, eta bihar beste bat. Gaura, gero be, eta bihar be. Zer gertatu da, ba, azken minutuan, kantu aldatu duen da gure gaitak, eta Willis Drummond Stockholmen kantu aukeratu du, zergatik? Zer du kantu honek? Kantu rockeroa, letra aldetik ere interesgarria, eta gainera
Willis Drummond taldea asko maite duan taldea da. Igual, uste dut... igual promo pixkat egin nahi zuen. Ez? Ez. izan daiteke, baina diska, azkenengo diska oso ona da. Eta, bueno, zure proiektuan ere bado, gaina, eh? Merezi duen proiektu... aipamena da. Bai. Era batera, deko taldea diska. Bere proiektuan ere bado, gola, bado, gola. Bueno, baina Willis Drummond... Baina disko ona da, eta talde ona. Oso, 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 bueno, hain ona da. Entzungo dugula, guazen. Dagoeneko diskotxokotik pasada, bai, egia da. Eta disfrutatu genuen bideoklip berdina, kantu bera izan zan. Egia da. Bueno, jakin izan manu, eka... Claro. Berandu iritsi zen. Baina seina leona da. Bai, hori da. Aukeratu izatea seina leona da. Bai, jendeare gustatzen zaio, egia da. Eta hirugarren kantua, lortu duzue. Ze ona. Bat egitea, koste egiten zaizue, olako erabakiak bateratu behar dituzunean, koste egiten zaizue. Gehien bat, musiki batera entzuten bago frogorta entzuten. Karo, baina estilo bera entzuten dezute, ba, entzura bera usatzen. Eta igual epintzen duzu talde bat, eh? Entzuna hau abezitzen jauten mira, hau grupoana. Hori baino hau abezitzen grupako, obiedeko. Ba, manik egin zegoen guztetia, orde nahi zuzu igual, irun lau abezitzen entzuten zuzu grupo batenak, eta gitziko nahi zuzu, ba, nire guztetia, beste guztetia. Entzumenak, entzuti egiten diak egiten bat, ba, talde batena, lau gozta besti, da gero beste bat talde lau gozta besti, hola joaten da bidi ez da. Baina, bueno... Hemen argizen uten, Itoitz, Euskal Muzikako erreferente, Itoitz eta Marilyn. Zenbat urte hau zegaina kantu nire, esan dezu, balen? Laro eta bi, laro eta bikoa da, hori? Laro eta biko... Bai. Ene, Marilyn. Disfrutatu, Itoitz. Zutea, horretak. Begira, katzen zait musikarekin, zinemarekin, bezala badaudela, kantu edo pelikula batzuk oso ondo zarkitzen direla. Egia da. Eta kantu handi hori batu, egia da, Itoiz taldea... Oso ondo zarkitu da. Zueko laiari eman behar diozue hori, unea edo, eta guk ere hemen gure Euskal Herriko gaztetxoei ere ematen diegu zuzenekorako aukera. Eta gaurko anelgetatik datorkigu lagun bat, agurtzera noa. Biba! Unai Cantabrana, zer moduz, arratsaldeon. Osondo. Osondo. Amabi urtekin hasi zinan, gitarra ikasten, eta amalaukin pianoa. Musika argi zenun, gustoko zenula, txiki-txikitatik. Bai, hori bai. Gero bai, hasi nintzen amabi urtekin ja gitarrean. Eta, bueno, ba, amakina puntu nintzen gainera. Eta gero ikusi nintzen, ba, bueno, ba, zehuzek egitea usara igual, eta ba, lan bat guztoko jaten izatea egitean. Kantatzea edo musika gutxenez. Baina ikusten dut gauza asko gustatzen zaizkizula. Musika noski, aktorea ere bazara. Bai. Guazeneko kastinean ibili zinan. Bai, bai. Gazteako berreko finalean ere izan zinen. Euskadi Irratian ere abestu duzu. Zein da zure hurrengo proiektua? Ba, hombre, amala ukentu daukat idatzita edo bukatuta gutxenez, guztoko jaten, ez dakit, momentu baten ba esatia, mega ba. Jarri bineik grabatzera kantuak ondo eta proiektu bat ondo moldatzea, eta profesionalki ja ba zeo, ateatzea kantu bat eren bat, eh? Orduan, diska biltzea, ez? Nola betiko kantu horiek diska batean biltzea eta izen bururik edo baduzu buruan? Ez, albumana ez, hori pentsatzen biotan dira. Bueno, gaurkoan,
gure plaza duzu zuretzako eta zure saiatu kantua, ez da? Bai. Bueno, ba, danak adi, Unai, Kantabrana eta saiatu. Gau euritxu bat, malkoa josten uolde bat ariman bizitza txikitzen da. Eltzeraz doan itxaropen batera etzara bueltauko. Ikusten dudan gaitxik ezaizu asola etzaitxu daztuko. Hori zango da nire zigorra. Eta ez dut ulertuko, nola pasagaren, bezarkada batetik bat abestez begiratzera. Eta ez aidazu berriz, maite nauzula, ausartzen bazara, gutxienez saiatu. Beti hemen egongo naiz, isiltasunean nahi duzunerako. Ta ez bada konpontzen nire erdia irekingo da. Ez dut ulertuko, nola pasagaren, bezarkada batetik bat abestez behiratzera. Ta ez aidazu erriz, maite nauzula, ausartzen bazara, utxienez saiatu. Aupa, Unai! Ah, ondo! Ari, ari, eurre! Unai Kantabrana eta saiatu eskerrik asko honetan bisita gatik. Aizue, ez du batean ere ezki egin, ze, bapatean, burura etorri zait, hemen The Voice, edo horrelako programa bat egiten ari ginen, zuen aurren horrela kantatzea zen, erreixa. Ez, ez, gainera, merito itzela dauka, bera bakarri gitarra, ez du, zean, eta, bera, itzela dauka. Buah, ze gauza. Stoitzi. Ba, musikatik musikara pasako gara, eta horren kalejira ingo dugu, agos? Os, ondo, venga, gure kalejira, gaurkuan ere, eta nora joango eta gaurkuan berrizera joango gara, Bizkaian geratu gara, eta badakizue nordan berrizkoa? Amuriza. Xabier Amuriza, ondia, etxonetako, aita bitxia, ba? Aita bitxia. Haupa, Xabier, ze badakit atzalde guztietan, egoten dala hor telebiztan, biba zuek ikusten gorantziak emendik eta txalo bat zuetako. Haupa, Xabier! Bueno, bagaurkuan berrizera joango gara, eta berarekin ez gara geratu, plan polita litzateke berarekin geratzea, baina gaurkuan geratu gara bertati proiektu musikal berri bat ekartzeko, talde berri bat. Aixe Arrosa. Aixe Arrosa, musika berria, talde berria, eta nortzu dira hauek, ze bai, berria badira. Baina musika munduan eskarmentu haundia daukatenak. Gainera, Alese Peintzat ezagutze ditu. Ene bada taldekoak, ene bada Amaikatxu Erromeri, Edurtzeta, eta eneritzere bertakoa taldekideak, eta Amaikatxu Erromeri egindakoak. Bakar egun, ene bada taldekoak, 25 urte eta gero, talde berria egin dute, Aixe Arrosa, eta ni bertara joan nintzen taldea ezagutzera. Gainera, kantu berria ere badakarkite, eta nor egongo eta bertan dago gure lankidea ere, Ana Goitia bertan dago, kastinak egiten, eta baina zer dago, bueno, guzti hori, hobeto ezagutzeko, guazen berrizera, gaurko kalejiran erantzuna. Aurrez! Zopo berri! Berrizen gaude, Eneritz, Edurtzeta eta talde guztiarekin. Zer da Aixe Arrosa?
Bueno, ba, Aize Arrosa, ja urtetxu badekon proiektu berri bat da. Gu ez garain berriak, ba, lehen nauko ene bat ataldetik atoz gehienak. Bai. Eta, bueno, pizkatxo bat, Aize Arrosa gure izenak esaten duen moduan, ba, nahi izen dugu horrekin jokatu eta esan pizkatxo bat nondik gatozen, eta zein den gure bidea, ez da? Single berria ere badaukazue, Tortolaraino. Zeri kantatzen diozue? Ba, Tortolaraino da, ba, askatasun kantu bat, oso modu soroan sortutako kantu bat izan zen, holan, ba, kasualidades bine torriakun eneritz, jo, goizean egonaz trikia jotzen, eta torriatu la melodia soro bat, eta ezin do burutik endo, eta bueno, hori hona da, venga, guazen ematera. Hasi ginen, eta jo, konturatu ginen, oso ondo pasatzen gendula kantua jotzen. Esan gendu, bueno, ba, kantu honeko ekin behar dau, letra holan potente bat, ausarta. Eta honintzen behitari ezagotzegon. Eta kantu gehiago ere badago? Bai. Bai. Deko guze kantu pilo bat egin daia, eta, bueno, pasaden astean atera zan Tortolaraino, eta, bueno, zabalkundea ondia eukidau, eta baliteke jendea pentsatzea gure kantu guztiak horrelakoak direla. Baina ez, abesti baten bat da fusioa flamenkoa eta euskal trikitisa betikoa, daukagu, bueno, folk rock ditzen zaiona, Irish folk, dauzkagu abesti batzuk oso intimoak ambientalak izan aldirenak, eta letretan berdina, bai. Egia da, letra guztiak ikuspegi feminista batetik sortuta daudela, hori bai. Baina ikutzen dituzten gaiak oso zabalak dira, bai? Hausnartzekoa guztiak, eta letrak oso zainduda daude, batzuk guk egin ditugu, baina gehienak beste batzuk egin dizkigute. Bertxolariak eta horrela, honintzen bita. Bai, ba, honintza bat, izen da, gero hemen herrian, ba, Miren eta Xabier Lamurizak, Neko Abasolo, Abarkasek, bai, lagundu bai. Dozku. Eta Miren Agurmea beren poesia pare bat deko guzu. Eta Aize Arrosak, hemendik aurrera ze helburu ditu, ze egin behar duzu da? Ba, hemendik aurrera helburu da jarraitzie gabizen moduan, gauza politek eiten eta kontzertuak ematen. Ja, aztion, azten gara ja taldearen aurkezpen ja ofiziala, zibili gara hor modu oso intimoan oso lasaia. Lehen da biziko kontzertua, bai. Izango da. Bai. Beraz esan jendeari. A ber, itzordua, lehen da biziko itzordua izango da, martxoak amar? Ez, Amudioko Dorretzean izango da gure. Ordua? Zazpiretan. Eta jendea gonbidatzea, ez? Aize Arrosa, ba, ibilbide, luzea eduki, eskerrik asko itzordua behit jarren, zuen musika erakustearen eta sorte asko. Biba zuek! Haupa! Eskerrik asko zuek! Haupa kuadria! Hore eta! Entzun duzue, bihar daukate lehen da biziko kontzertua, baina nik zerbait gehiago nahi nun, ze hitzegin eta hitzegin oso ondo dago, baina zerbait zuzenean jo behar zuten, eta beraien kantu berri hori guri eskaini. Eta horretarako, hemen txe daukazue, beraien Tortolaraino kantue. Aize Arrosa talde berria berrizti datoz eta zesana emango dute gainera bak iso edurtzeta eneritz taldekide guztiak onintzen behitan agoitia dana datoz batera. Haupa Aize Arrosa, eskerrik asko. Haupa Agus, mila esker, kolegira ederra egin diguzu. Eta amaitzeko gogoraraziko dugu martxoaren 18an kontzertua duzuela Miribilan, Gatiburekin, makro kontzertua duzuela, horretik Olaia Intziarterekin, sarrera batzuk oraindik badaude, Ales, nola eskuratu ditzakegu? Ba, web horrian, adibidez, gatibu.eus. Erreixen. Ni punta idea, ba. Gure web horrian badaude. Bale. Baina eskutik entzende izkikute, Bueno, web horrian, edo bestela, guk bizarrera ditugu zuen, zago horatu 6-0-0 laulau, bosei, abestu gatiburen zuen kantakutxunetako bat,
eta bidali guri, eta bihar jakingo dugu nor izango diren irabazleak. Ba, eskerrik asko bisitagatik, benetan. Zuri, zuri, gomida benagatik. Eta ikusiko zaituztegu. Apagatibu. Gozatu zazute. Bardi, eskerrik asko. Bikote, eskerrik asko, eh? Eskerrik asko, zuri. Gozatzen nahi nahi. Beste aldera, zesan dugu amaitzen gozera, baina noski ezin dugu amaitu gure hartzaiaren bisita jaso gabe. Ariz gambo, arratsaldeon. Arratsaldeon Maialen, arratsaldeon ikusentzule guzti guztioi, eta gakibu kriston kontzertu eman behar duela. Nik igual planak egin beharko ditut. Nik uste nuen gaur izango zela eguna, nola lengoen esan zeruen gaztaia preseudela, bagian zerbait ekarriko zenuela. Gaur espero zenuen horrelako dastatzeko, ez, gure gaztak, ez. Eta agian iritsiko da, baina gaur ez da, egun hori gaur ez da izan. Ez da eskatu faltarik izango. Gaur gainera, martxoan 9 da. Bai, eta? Martxoan, zegun da, martxoan 9. Martxoaren 8 bihar amuna? Alegia, emakume langileen eguna. Adibidez? Adibidez, egunero delako emakume langileen eguna. Egunero. Ez martxoak 8 bakarrik, eta horregatik erabaki dut gaur emakume baserritar laborarietaz hitz egitea. Gaur delako, hain zuzen ere, hortaz hitz egiteko egun aproposena. Edo zein egun izan daitekeen bezala, eta gaur ere emakume laborarien eguna. Baize, askotan isilik atzean egoten dira, ez da? Atzean, urteko egun gehienetan. Atzo akordatu ginen asko emakumeetaz, denok akordatzen gara, bueno, bereziki zaintzaz hitz egin zen, eta nola partekatu beharra dagoen, eta bar. Eta, ba, iruditzen zait, egunero egin behar dugun ariketatxo bat dela, eta gaur hortaz arituko gara. Zenbat emakume ezagutu ditugu laborari hemen bibazueken azken hiru urte hauetan. Bueno, laborariak eta horren barruan hartzainak denetarik, ezta? Mermelarak egiten zituztenak. Hori da. Ba, pasatu dira, pila bat pasatu dira, hor daudelako. Baina egia da, gure gizartean oraindikan, ikustezinak direla dirudiela, ez? Abeltzaintzaz, nekazaritzaz hitz egiten badugu, normalean oso gizonari lotutako ofizioak balira bezala. Ikusten ditugu, eta gainera, bertan, hau da, baserrian edo laborantxan bizitzeko egin behar diren lan asko izkutuan gelditzen dira prestigiorik gabe, eta etzaile errekonozimendurik egiten. Eta hain zuzen ere, zebitxia, hoiek izaten dira, emakumeen rolen bizkar gelditzen diren lanak. Esate baterako? Ba, nik esan baino, gauza bat egingo dugu. Asko pasatu dira hemendik, emakume asko, bibazueken ezagutu ditugu. Ba, badaukagu, adibidez, Arrosan, Angel izeneko laborari hartzaia izan dako, batek oso ongi esaten zigun, zein zen emakume baten lana baserrian. Entzun nahi duzu? Bai, noski? Entzun zau. Gizon bezen bat barneko lanak egin eta frangotan kanporatei joan behar, senarain launtzeat. Baratzetan, landetan lusak jogatzen, landen irautzen, lujak hartoko lujen irautzen, eta lehen iziko behiparia ikiran beti emakumeat. Bazen landa frango, belarretan eta emakumea gizon bezen bat lan egiten zuten kanpoan. Ezerat eta barneko lanak egin behar ziren. Ja, garbi esan du, kanpoko lanak eta barruko lanak denak egin behar zirela. Denak, alegia, etxeko zaintza, eta etxeko zaintzan eziketa ere. Aurrak aurrera atera, denen elikadura ziurtatu, etxea txukun dagola ziurtatu, eta gainera transmisioa ziurtatzen zuen emakumeak, eta ziurtatzen du. Hori etxeko atetik barrura gelditzen zen lan bat zen, eta gainera, alegia, soldatapean etzegoen lan bat. Hori da, errekonozimendu materialik gabeko lan bat, eta noski prestigio sozialik gabekoa. Zaintzaren erdigunea, familia, baserria, etxea, eta hori dena bere bizkar gainean. Hori genetan idatzita baletor bezala. Hori da, alegia, emakumea zaren ez horrela jaiotzen zara, eta hori da okizu. Beste elemento importante bat, etxaldeko estrabiko lanak, ikuiluko lanak eta baratzeko lanak bereziki emakumeak egin ditu Euskal Herrian. Eta ez da lan makala. Baina lan hori ere, bueno, ba, ez da hain baloratua eta hain ikusia izan. Askotan pentsatzen zen, ba, estrabiko edo baratzeko lan hori etxerako, autosuficientziarako lan bat zela, baino ez, ekonomia horren ezinbesteko lan bat bezala ulertu behar dugu. Eta lan horretan, emakumeak izan dira, hor berriz ere nagusi. Esate baterako zertan? Bueno, ba, adibidez, behi ezten. Behiak ezten, txerriei janak ematen, txerri eietan egoten ziren txerriei janak ematen, edo baratzak
baratzeko bai ereiketak, landaketak edo fruitu bilketa lanak emakumearen bizkar gelditzen ziren. Eta ez bakarrik etxeko Andrea esan dezagun, baizik eta gainera emakumeari exigitzen zitzaion populazioaren beharrei erantzutea, alegia, baserri bat aurrera ateratzeko eskulan asko behar da. Beraz, aurra asko behar ziren. Hori ere emakumearen bizkar gelditzen zen. Zenbat aurre uki behar zituzten, askotan, ba, hain zuzen ere, baserriak aurrera egina ahal izateko behar zen eskulan guztia emakumearen reprodukzio gaitasunaren arabera gelditzen zen. Eta hori horrela ez balin bazen, ze zama eta ze estigma sozial txarra ezartzen zitzaion. Pentsa emakume batek, ia urtero, edo bi urtean behin, ume bat euki behar zuen. Eta hor jaiotzen ziren emakumeek kate horren parte izatea pasatu beharra zuten. Eta baki zertazen ari naizen pentsatzen, gainera lan guzti hori egin behar izaten zutela askotan aurdun egon da, ze horrela da. Zenbat denbora pasatzen zuten aurdun, ez da? Horrela da, eta askotan esaten dugu zuten, baino oraingo gauza bat da. Ze azken finean, denbora luzean jakin behar dugu, rol hori ezarri zaiola, desprestigio bazterketa eta zokoratze hori egin zaiola emakumeari, eta hori kulturalki errotu eginda, sistema oso batean errotu da, sistema patriarkala deitzen dugun, edo heteropatriarkala deitzen dugun sistema horretan. Orain, moralki edo ideologikoki hortik ateratzen ari garela dirudi, baino oraindik arrastakan daramagu errotuta matxismoa ordezkatzen duen kultura hori. Guk, bereziki gizonok, hortatik abantaila bat atera dugu. Eta abantaila hori, alde batera, usteak, ekartzen duena da, guk ditugun privilegio batzuk ezinbestean galdu beharra ditugula. Eta gatazka hori gaur dago. Errealitate hori oraindik, Euskal Herriko baserri eta laborantza eremu guztietan dago. Gehiago esango dut. Hau ez balin bada aldatzen, iraultzen, landa eremua hilda geldituko da. Ze emakumea ezpadago landa eremuan, landa eremua ezin da bizirik izan. Eta landa eremuak ezpalin baditu baldintza duinak eskaintzen, ez da emakumerik egongo landa eremuan. Beraz, badaukagu erronka latza. Adibide txiki bat jartzen utziko didazu? Bai, noski. Pentsa, orain dela gutxi arte, emakumeari Euskal Herriko zenbait txokotan ez zitzaion uzten elkarrekin euskeraz hitz egiten. Adibidez, emakumeen artean eta umeekin. Edo ezin zuten kafea edo ostatura joan, hori debekatuta zuten. Kafearekin adibidez badugu adibide txiki bat, akeita izena erabiltzen dugu kafeari deitzeko, hain zuzen ere akeita da, modu izkutuan, emakumeek kafearen antzekoa zen edabe bat bezala hartzen zutena, eta horrek ematen dio izen, kafearen antzekoa zelako. Emakumeek ez zuten aisialdirako eskubiderik, eta ez zitzaien onartzen. Hortik gatoz, eta hori aldatzeko, benetan konpromisoak behar dira. Eta konpromiso nagusiak atzo emakumeen eguna izan zen, eta aldarri asko egon ziren, baina uste dut emakumearen eguna edo hain zuzen ere hor jartzen zaigun erronka gehiago daukala zerikusia gizonongan. Alegia, zer galdu beharra daukagun besteei dagokiona emateko. Azkenean potere harreman batetaz ari gara, eta guk ez dagokigun eta injustua den potere bat galdu beharko dugu, bai edo bai. Maritz Gamboa, eskerrik asko gaur gai hau ekartzearren, eta gogoratu bihar ere gurekin zita duzula, eta galderak erantzun behar dituzula. Hemen egongo naiz. Eskerrik asko eta bihar arte. Eta zuei ere bai bihar arte, hori bai bihar itzuliko gara oso, oso programa interesgarri batekin. Lehendabiziko orduan, Bizipoza elkartearen Juneren egoak ekimenari buruz hitz egingo dugu, bihar izango dugu zer ikasia, eta bigarren orduan Gartxot musikaria etorriko zaigu gonbidatu programa borobila biharkoa ere. Orain eguraldia, goazen bibagu eta bibazuek.